Bilboko babeslea, Zeligueta. Thank you.
amaitu da partida azkenean, eta esalinako lideran auka. Ezin izan dugu denboraldiko bosgarren garaipena eskuratu. Azken erretabet mundu eskabezek irurogeita bederatzi futbol klub Barcelona lasak, laro gehieta lau, gogoratu bat horren igandean berri nire partidua dugu hemen Donostia eta 2008. Arratxaldiko soietan izango orduan, eta bisitari bonamak, Andorra horrek aste arte ondo izan, aio! Hemos podido conseguir la quinta victoria de la temporada.